konferentzietako interpreteen eguna, aitzakia ona da, hizkuntzen eta kulturen arteko ahozko eta zeinuzko zubilanak egiten dituzten profesionalak hizpidera ekartzeko. Nor edo zer gara interpreteak? Zer egiten dugu? Batzuetan aktoreak garen galdetzen diguzue, eta barre egiten dugu, baina neurri batean egia da. Izan ere, geure burua izateari uzten diogu, beste batzuen oinetakoetan, jantzietan eta larruan jartzeko. Ikusi eta entzun egiten gaituzue, baina, paradoxikoki, ikusezinak gara ia beti. Gaitzerdi, ikusezina izateak dena ondo atera dela esan nahi du. Izan ere, gu edo gure lana aipatzea seinale txarra izaten da askotan. Hilabete honetan egin den COP26 konferentzian, ia 200 herrialdetako goi-mailako ordezkariak bildu dira. Imaginatu zenbat interprete aritu diren lanean, bertatik bertara zein pandemiak ekarritako urrutiko modalitatean. Zenbat eta zenbat ordu, zenbat eta zenbat esfortzu, zenbat eta zenbat ahots. Eta hala eta guztiz ere zerbaitek huts egin du, eta albiste izan da. Ez da zeinu hizkuntzako interpreterik egon. Aldiz, ezer gutxi entzun da interpreteek egindako ekarpenei eta lan onari buruz. Muturrerago joan da, dela gutxi jakin dugu Afganistanen lanen aritutako interpreteek heriotza mehatxuak jaso dituztela eta arrapaladan atera behar izan dutela herrialdetik beren bizitzak salbatzeko. Herrialdearen kanpo harremanetarako gako eragileak etsai bihurtuta, komunikaziorako ezinbesteko tresna izatetik traidore izatera. Baina ez dugu horrelako albiste txarrik behar, komunikaziorako eta elkarbizitzarako ezinbestekoak diren profesionalez oroitzeko. Ez horixe. Nurembergeko epaiketen hasieraren urtemugan, aukera zoragarria dugu konferentzietatik eta fokuetatik urrun, ospitaletan, eskoletan, polizia etxeetan, elkarteetan, gobernuz kanpoko erakundeetan, gatazka eremuetan, bileretan, instituzioetan eta munduko txoko guztietan lan egiten duten interpreteen lana gogora ekarri eta eskertzeko. Handiak zarete zuen txikitasunean. Zorionak guztioi.